Maitane soinu teknikaria eta editorea da eta bizitza bidaiatzen pasatzen du dokumentalen bidez beste bizimodu eta kultura batzuk ezagutzera emateko. Gurekin da Maitane Carballo. Arratsaldean Maitane, kaixo. Ongi etorri Maitane. Kaixo, Maitane. Eseri lasai. Vale, kaixo. Maitane, zuri zergatik gustatzen zaizu bidaiatzea? Bueno, azkenean bidaiatzen duzunean beste kulturak ezagutzeko modu bat da. Askotan ez zara geografikoki mugitu behar horretarako, sentimendu bat da baita ere, baina hain handia da kontraste hori zure buruan eta zure kulturaren ezagupenazko bebai ateratzen dituzula, ez? Eta horrek daka kutsu oso interesgarria. Eta ez dira gauza bera turismo eta bidaiatzea, ez da? Hori da, egia da privilegiatua garenok hori egiteko kapazak garenak edo bide hori dakagunak, bueno, badakit, baina bai, turismoa azkenean nik uste gabiltzala momentu baten berplanteatu behar dugula nola bidaiatzen dugun. Azkenaldian asko bidaiatu duzu, dokumental batzuei esker, esango dugu, nola da kontu hori? Bai, egia esan, 24 urte nituela Gariza Filmsetik, Lara Izagirre eta Itxasospinal deitu zidaten lanean egiteko serie dokumental batean, gertatzen zala 11 herrialdetan. Hasieran pentsatzen duen broma bat zala, baina ez. Eta ostegun batetik bestera, soinu teknikaria ezin zuela lanera jun, ni jun nintzen euren aldean. Eta, bueno, ia 2 urte eta piko ibili nintzen lanean. Eta horren ostean, hortxe jarraitzen dugu saiatzen, bai. Eta hainbeste bidairen ondoren, zer da dokumental horiekin islatu nahi zenuketena? Bale, dokumental hauen zuzendari, justo serie honen zuzendariak dira Nere Etxebarria eta Pablo Vidal, eta gaia da animalien eta pertsonen arteko sinbiosi erlazioak. Hau da, pertsonek zehozer hartzen dute animaliaren gandik, baina animalia bebai pertsonaren gandik, ez? Holako sinbiosi erlazioak. Hori da gaia, kasu honetan. Zuek iristen zaretenean ez omen duzue hasieratik kamera ateratzen? Hori da, zibil esan duren moduan gu ere hilabete bat edo inguru egoten gara leku konkretu batean, ez gara hainbeste mugitzen, eta hasieran egin beharra olako erlazio bat, ez? Erlazionatu, elkar ezagutu, azkenean elkar bizi egingo duzu hilabete batez. Eta horren ostean ja hasten gara, naiz eta gidoia aurretik pizkat eraman eta aurretik asko investigatzen dugun, geroan bertan hasieran elkar ezagutzen gara gero proiektua aurrera eraman ahal izateko, hori da. Zure lehen bidaia Islandia izan zen, gogoan izango duzu gura, ez da lehenbizikoa izan zelako, besteak beste? Hori da, bai, Islandia, hasiera ona izan zen behintzat, igual Sudan del Sur izatea zure lehenengo bidaia igual gogorregia izango zen. Islandia izan zen, irlatxo txiki batean, Flatey deitzen dela, eta erlazioa zen hango jendeak, oso gutxi bizi dira hor, udan gehiago, baina neguan bakarrik 2 familia bizi dira, eta eider atearekin daukate erlazio bereziak, hartzen dute, botatzen dute plumen artean dakate olako plumoi bat, ipintzen dutela arrautzei berotzeko, eta ja udaberria heltzen danean, hartzen dute hori egiten dituzte arropa eta oherako arropa desberdinak, baina bitartean zaintzen dituzte ateak depredadoren aldean, eta osea, erlazio oso polita daukate eta ezagutzen dituzte ateak pasada bat. Eta elkar bizi dira, bai ateak eta bai hango jendeak. Eta hori Islandia izan zen, geroztik herrialde askotan egon zara, esate baterako Etiopian ere bai? Etiopian ere bai. Zer moduz Etiopian? Etiopian ondo, jararren egon ginen, han egoten dira deitzen diren jenaman gizon batzuk, jenei jaten ematen dietela. Aspaldi jenak juten ziren irira eta umeak jaten zituzten, eta norbaiti okurritu zitzaion jaten ematen bagenien, etzela hori gertatuko ez. Eta horren inguruan datza historia, eta oso hiri kuriosoa eta asko ikasi genuen baita ere bai. Eta orain, tribu desberdinetan ere izan zara, eta orain jarraian ikusiko dugu irudi oso berezi bat, pertsona batekin, Etiopian izan zen? Hau da Sudan del Sur mundari tribuekin, bai. Galdera txoro bat egingo dut, baina denak dira altuak, oso altuak edo gizon hau bereziki altuak? Ni naiz txikia, hori bai izan behar da, baina hau bereziki altuegia zen, baina daukaten gorputzak ez dira normalak, gu baino garatuagoak daude, euren bizitza oso gogorra da baita ere, orduan kirolari bezala tratatu bezakegu, baina bai, pasada batzen, tipo hau bereziki pasada batzen, bai. Benetan izugarria. Bai. Eta zuri zer da bereziki gehien gustatzen zaizuna bidaia hauetatik edo bidaiatzeko modu honetatik? Bueno, niri bereziki pertsonak. Adibidez, Nere Etxebarria nire lankidea gehiago maitatuko ditu agian animaliak,
niri pertsonak eta komunikatzeko dakasunera, zure gandik oso urrun dagoen pertsona batekin, erlazio hori, pairatzen den, hori edizkidatzen hori baita ere, fascinantea iruditzen zaitez. Azkenean ez dugu ez da hizkuntza berdina askotan hitz egiten, eta hala ere, pasada bat da, bai eurentzako eta bai guretzako. Eta hori niri pilo bat gustatzen zait, bai. Eta haiek gu nola ikusten gaituzte? Behir, adibidez, hor Etiopian, Jamer tribuarekin, adibidez, umeek hasten ziren, hartzen zizkiguten kamerak, eta turistak kopiatzen hasten ziren, nola ipintzen diran argazki ateratzeko eta berda. Eta hori ikusten duzunean esaten duzu, jo. Eta askotan gu ikusten gara eurek baino askarragoak edo ez dakit nola esan, eta ikusten duzu euren bizitzeko modua, eta bai, adibidez hori pasada bada. Hor, beste dokumental bat egongo litzateke, ez da, bereiek nola ikusten ote gaituzten, eta oso interesgarria segurazki. Espero noizbait eurek etortzea gure mundura eta eurek egitea guk egiten ditugun dokumentalaka. Hori izango zen etorkizunan ikuste, eta interesgarria mundurako. Egin duzu azken lana Voices of Earth izeneko serie dokumentala da, zertan datza? Hori, komentatu dizu dena, justo zen serie hau, sinbiosia animali eta gizakien artekoa. Orokorrean gai hori garatzen dugu, baina pertsonen historioak ere sozialak eta bar. Baina hori, eta horretan datza, dira 6 kapitulo, kenduta azkenengo kapituloa, beste guztia bi herrialdeen arteko paralelotasuna egiten da. Adibidez lehenengoa, hau da mundari, Mongolia eta Sudan del Sur, batzuk dira behien, hankole batuz deitzen diren behien pastoreak, eta Mongolian oreinen pastoreak. Bata da lurra, bestea da siku-sikua. Printzipioz ez dakate zer ikusirik, baina bai daukate antzekotasun polita, eta polita da bi herrialdeen arteko elkartasun hori irudikatzea, ez? Eta horren inguruan doa. Ez dakigu noiz, baina primeranen emitutuko da, hasi que aprobetxatzen dut izateko ikusteko, hori da. Eta zuek grabatu dituzuen ohitura, kultura, gizatalde hauek behar bada hemendik auskalo denborara, zenba denborara, ez dira existituko? Hori da gu pentsatzen duguna, osea, desagertuko dira, ze azkenean mundua gero eta azkarregi doa, egon gara leku batzutan non limbo baten artean bizi dira, zezin dira bizi lehen bizi ziren bezala, eta mobilak heldu dira araño, ez? Ni egon naiz leku batzutan, non emakume bat duela 2 ordu elefante batekin eduki zuen olako topaketa bat bere etxe ondoan, baina mobil bat zeukan, ez? Eta zuk esaten zenuen nola izan daiteke hau, ez? Eta bai, nik uste serie hau ez da gu egin dugulako, baina nik uste historikoki hemendik urte batzutara eta esain beste pisu handia izango duela zuk esaten duzun horregaitik. Voices of Earth zine festival batzuetan ikusi da, mendi filmen esate baterako, baina oraindik ez da estrenatu, primeranen esan duzu. Hori da. Ikusi ahal izango dugula, guk oraintxe hemen irudi batzu ditugu. Ze irudiak ikusi ditugun, ze kontrasteak, hor ikusten dira muturrak non dauden, ez da? Eta nola komunikatzen da bat, horrelako leku batera iristen denean, hizkuntzarik ez dago, bueno, badago, noski, baina ez hitzezkoa behintzat, ez da? Ja, orokorrean ezin zara leku horietara jun hango talde batekin. Osea, gu ez dugu lana bakarrik egin, taldekideak izan gara 4, Pablo Vidal, Aner Etxebarria, ni batzutan Eliana Alvarez eitzen den neska bat, edo Susana Ojea, Bebai Gerai eta Luka beste 2 mutil egon ziren, eta gero produkziokoak hemen, baina han beti dago produktore lokal bat edo fixer bat, adibidez Afrikan gure laguna deitzen den Toni Espadas, Rit Valley enpresagaz, beti dago norbait aurretik leku hori ezagutzen duena.
eta ateak irekitzen dizkizutena, zintzara zu horrela sartu. Orduan, baina kuriosoa da, ze Pablo Vidal beti dabil zuzendari bezala subtituluak egiten eta elkarrizketak egiten ditugu oso luzeak, eta askotan egin ditugu elkarrizketen subtituluak 3 tandatara. Osea, indigena hizkuntza ezagutzen duena, erdiko beste norbait, eta gero Pablo nire lankidea. Adibidez, Brasilen hori, portugesa, agua, eta gero ingelesera kasu honetan ze gaztelera zekiten. Orduan, bai, subtitulatzeko momentu horiek dira oso kuriosoak. Mendifilmen film labur onenaren saria irabazi duzue Joy dokumentalarekin. Zer da Joy dokumentala? Joy dokumentala da, Joy da gure laguna, Ugandakoa, bera adibidez ingelesez hitz egiten du, ze Ugandan ingelesa da bigarren hizkuntza ofiziala. Eta gorilak zaintzen ditu mendian. Gorilak desagertzear daude, hori da Joy, begira. Eta hori egin genuen dokumental, bere dazka bitxiki eta liberean dazka hainbat gorila, bere umeak bezalak direla esaten du berak. Eta Mendifilmek eta Javi Baragazarrak eman zigun aukera Joy Ugandatik Euskal Herrira ekartzeko. Eta hemen egontzan, Joy daka komunikatzeko kapasitate pasada bada, emakume hori. Eta hona etorri izan, da bidaiatzea bezala izan zen, ze mundu hau ezagutu nuen bere begien betarteaz, ez? Adibidez Mendifilmen geunten, eta horrela ikusi nuen Joy, da zan ondo zaude, eta zan zidan, naiz pertsona beltzaran bakarra, sala honetan, eta 2000 pertsona gaude, edo ez dakitzen bat. Eta, ostras, zu horretan ez duzu erreparatzen zaskenean zu txuria zaraz, eta asko ikasi genuen, eta aukera hori izan genuen, eta gainera irabazi genuen laburmetrai honenaren zaria, Mendifilmek hasieratik gure lana asko lagundu digu gure lanean, eta bai, pasada bat da Joy, pasada bat da dokumentala, Waterberg plataforman deitzen den irekita dago, hasi que han ikusi dezakezue lana. Lehenbiziko aldia zen Europara etorri zela edo? Lehenbiziko aldia zen Ugandatik irtetzen zela. Handik irtetzen zela. Osa ez bakarrik Europara. Kontraste hori izugarria, ez da? Izugarria, imaginatu. Bere begietan ikusten zenuten hori. Hori da. Maitare, kontrastez ari garela, lehen hitz egiten aritu garelako, Amazonia oianean zukor kontraste bizi izan zenuen, bertako tribu batekin, ez da? Hori da, bai. Agua tribua zen hau, eta komentatu dizuedan bezala, junginean 4 urte lehenago pertsonariek ez zeukaten inolako kontakturik gure munduarekin, ez? Eta ni heldu nintzenean portugesa ikasten zeuden, ez? Eta orain daude olako limbo baten bitartean, ez? Lehen esan dudana, mobila heldu da, baina eurek bizi izan dira era oso primitibo batean. Orduan da kontraste izugarria, nostalgia aurpegia daukate, eta nire kasuan ere, ez dakizu, mundu oso azkarra doa, ez duzu lertzen, eta pasada bat da eurekin sabanera sartzea adibidez. Nola ateratzen duten arropa edo janaria, zoaz hor, eta ikutzen baduzu arma bat hil zaitezke, ez? Eta eurek nola daude naturarekin hain konektatuta. Pasada bat da, nik uste dut, hemendik urte batzutara, euren jakinduriara jo beharko dugula. Segu mobila dakagu, oso ondo, badakigu hori egiten, baina gu galdu dugu naturarekiko. Ni adibidez, 30 urte ditut eta ez dakite naturarekiko izugarri ikasi behar dut. Así que, bai, kontraste izugarria. Badago zer ikasia, ez? Eta naturarekin daukagun harremana ez genuke galdu behar. Ekarri dituzu soinu eta irudi zoragarriak bidaia horietatik. Gauza konkretok ekarri dituzu, objektuak ekarri dituzu, oroigarrik izera? Ez, azkenean ez nuen ekarri. Ikusten da irudian olako tailatxo bat gorilena egurrezkoa, hango mutil bat egin zuena, eta hartu genuela irudiako, eta hor dago Joy sekuentzian dago momentu bat Joy bere umei asaltzen diela. Gorilak dauzka begiak zu bezala, eta eskuak zu bezala, eta figuratxo horiekin asaltzen die gorila eta naturaren importantzia, ez? Eta horiek etzean ditut, baina azkenean ez ditut ekarri. Bai, eta irudia dia zoragarriak eta ikusgarriak. Soinuren bat badukazu berezki gogoan, soinuren bat jasotakoa? Claro, ni soinu teknikaria esan Arrapatu zinton horregatik, bai. Pasada bat da ikustean nola hitz egiten dugun munduko leku desberdinetan eta nola erabiltzen dugun mekanismoa hitz egiterakoan da oso desberdina. Musika pilo bat daukat. Adibidez, Indian egon ginen toda tribuarekin eta abesten dute, esango genuke kanto gregoriano izango bazen bezala, baina erabiltzen dute, ez dakit nola egiten duten teknikoki. Irrintzia dakagun moduan guk hemen Euskal Herrian olako soinu pilo bat entzuteko aukera izan dut, eta animalien soinuak baita ere, imaginatu hiena bat gauean, edo kokodriloak, edo
bai, txorien nahiko friki horren inguruan, zaiatzen soinu horiek ateratzen, adibidez Mozambiken egon ginen deitzen den txori oso txiki bat, indikator da izena, eta da erlazio bat non esti bila doazenean, erlem istin bila doazenean, txori horrekin komunikatzen dira, oiukazten dira, eta txoritxoa soinutxo bat egiten du, da susuaz berangana, batzutan bakarrik 10 metrotara, batzutan 10 ordu oinez sabana barruan, eta eramaten zaizu arbolen barruan dago estia, eta zu ematen diozu zatitzo bat, larbak dituen zatitzo bat, eta horren truke dago lako simbiosis bat. Hasi ziren tejoi batzuekin egiten eta gero gizakiarekin egin dute hori. Eta pasada bat zan soinu hori nola entzuten zan urrunean, da niretzako pasada bat hori grabatzeko aukera izatea, pasada da. Munduko soinuak